Bueno, suma guztiak ez daukat suma izaera, ezta? Batzutan batuketa aritmetiko hutsak gero ez dakar batuketa bat ondorio bezala, ezta? Batuketa normal bat. Batzutan batuketak biderketak izaten dira eta beste batzuetan kenketak hain zuzen ere, ezta? Kasu honetan oso zalantzagarria izan daiteke, nik uste dut beraiek ariketa bat egin dutela eta da 2015ko emaitzak hartu dituzte, ikusi dute hor Ciudadanosen boto batzuk egon zirela alperrikakoak izan zirenak, alperrik galdu zirenak, eta esan dute, batzen balin baitu UPN-erenak eta Ciudadanosenak eta bar, aukera izango genuke gehiengo bat osatzeko, ezta. Kontua da, gauzek ez dutela horrela funtzionatzen errealitatean, ez dela hain sinplea, ez dela hain erreza, eta kasu honetan jokaldia garbi ikusten balin bada ere zein helbururekin egina dagoen, aztertu behar dena da UPN-ek, Unión del Pueblo Navarro, bidean zer den uzten duena, eta kasu honetan uzten du norbait bere markaren ezaugarri identitarioen edo izan daitekeena, eta dela nafar zaletasun hori edo foral zaletasun hori, hain zuzen ere Ciudadanosek justo kontrakoa ordezkatzen duenean, eta duela oso gutxiko adierazpenak baditugu UPN-eko ordezkarienak esaten dutenak Ciudadanosek Nafarroa suntsitu nahi duela eta barreta bar. Beraz, batuketa horrek batuketa emaitza aritmetiko emango duen minimoki zalantzan jartzeko modukoa da. Nafarroak estatu auzi bat dela. Estatu auzi bat da ez orain, estatu auzi bat zen duela 40 urte, eta horren frogetakoa da nola Nafarroako autonomia estatutua edo kasu honetan amejoramendua edo foru amejoramendua ez den inoiz bozkatua izan Nafarroan, hori pendiente dago, hori egiteke dagoen zerbait da, eta bere garaian ziurtatu zuten Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroa banantzea, hori izan zen demokraziak ekarri zigun opari horietako bat, ezta? Eta ordu ezkezi gaur arte estatu auzi bat izan da, 2007an gogoratuko duzuenez Juliazo edo Agostazo ditu zen ura gertatu zen, eta zen edu zen ere Nafarroa bai eta PSN arteko akordioa zapuztu egin zen Madriletik, eta horrela UPN jarraitu ahal izan zuen boterean, eta une honetan aldaketaren gobernu bat egotea Nafarroan, bada ziurrenik estatuak eta estatuaren mapa hartuta politikoki estatuaren proiektu horri kalte gehien egiten dion tokietako bat, zalantzari gabe. Herri honetan denok ezagutzen dugu elkar. Jugada horiek oso bitxiak dira eta oso zailak dira esplikatzen. Mundu guztiak daki atzean dagoena zer den, ezta? Eta da, kasu honetan UPN ahuldade batetik egiten duelako. UPN indartxo egongo balitz edo benetako aukerekin ikusiko balu bere burua ditzake fregado hortan sartuko inundik ere, ezta? Gero, ze itxura emango dioten? Emango diote, eman nahi dioten itxura. Denbora daramate esaten, Nafarroan UPN dela korrupzio kaso bakar bat ez daukan alderdia, ezta? Hori esan egiten dute, baina Nafarrak ez diete sinisten, hori da kontua, ezta? Eta bai, hori egiteko terrenoa prestatzen ari dira, PSN-erekin hori egiteko, nik uste du momentu honetan alderdi sozialistak estatu mailan daukan estrategia ikusita, gauzak aldatu egin beharko direla estatu mailan hori gertatu ahal izateko. Nik uste PSN-eren karta beste badela, eta da, zentro ezker abertzalearekin akordioren bat bilatzea, hori da beraik nahiko luketena, ikusiko dugu posible dan, ezta? Baina polarizazio egoera hain handia izanik, PSN, UPN eta Ciudadanosekin batera non eta ez den estatuan estrategia aldatzen, hemen ikusi ditugu ikaragarriak eta gertatu daiteke edo zer gauza. Bai, azkenean begira, Nafarroan 5 diputatu hautatzen dira, horrek esan nahi du, lehenengo zerrenda bozkatuenak bototan beste bat bikoizten baldin badu, demago lehenengoak 100.000 ateratzen dituela eta bigarrenak ez baizik beste alderdi batek 59.000, lege ez baditu erdiak bat ateratzen, esan nahi du
bosgarren alderdi bat ere kanpora geratuko litzakela eta lehen alderdiak 2 diputatu aterako lituzkela eta gero beste 3 bakoitza banarekin, ezta. Horrez ere esan nahi du, Nafarroan parlamentaria lortzeko normalean edo azkeneko hauteskunde ziklo guztietan 40.000 bozka inguru beharko direla. Bai, 2011an hori Geroabaik eta Amaiurrek atera zuten, bi ordezkari abertzala izan ziren, justu, karambola, izan zen horrela, ezta. Beraz, Geroabai eta EH Bildu elkartzeak esan nahiko luke 40.000 botoko langa hori gainditzeko aukera oso handiak leudekeela. 2016an dena den, EH Bilduko 30.000 eta gutxi atera zituen eta Geroabai ondoratu dintzen, ezta. Beraz, aritmetikoki behintzat, jokaldi iaia, esango nuke, beharrezkoa ere badutela. Ikusiko du zer, nik ez dakite, zer gertatuko den, baina maila horretan interes handia eduki dezakete ordezkari lortzeko. Banatuta aurkezten baldin badira, nik asko zailagoa ikusten dut egoera hori. Lehenengo dago balio politikoa handia daukan zerbait. Eta da, irudikatzea, nolabaiteko frente komun bat edo koalizio komun politikoki batera jardungo lukeena Madrilen. Nik uste horrek balio politiko bat badaukala irudikatzen duenagatik, ezta. Baina bigarren hori da nire ustez agian kasu honetan interesgarrien, azuk mahai gaina jarri duzun hori. Orain arte ezker independentistak arazo objektibo bat eduki du Madrileko jardunari begira, ezta. Eta da, nola konbentzitu zure elektoradoa edo zure hautesleria Madrilen egitera zoazenaz, ezta. Zertarako, zer egiten du ezker independentistak Madrilen, ezta. Eta orduan, horren aurrean boto emaileek 3 aukera hartu dituzte, bata izan da, botoa ematen jarraitzea, esatea, begira, ez dakit, baino, botoa ematen ez, nire alderdia da eta aurrera noa. Bestea izaten da, abstentziora jotzea, esatea, nik ez zer galduan eta hauteskunde hauek ez dute motibatzen, eta 3. beste aukera batzuek botoa ematen, ezta? Bere garaian, igual Zapateroren inguruan mugitu zen boto bat, Podemos Alduguren inguruan ere nabarmen mugitu zen beste boto bat, eta, momentu horretan hori. Nik uste dut, erabilgarritasun horrek, bai, erantzuten diola galdera horrek. Esatean, gu parte hartuko dugu 15 diputatu dituen zera batean, bloke baten baitan, programa batzuek, eta beraz, eraginkorrak, benetan eraginkorrak izan gaitezke. Alegia, Madrilen zerbait egin dezakegu. Eta nik uste dut, hori izango litzakela, nobedade nagusia, eta kasu honetan, ezker independentistako boto emaileak, zeinak agian beste alderdiren bati edo boto eman ziezaiokeen ikusita bazeukala erabilgarritasun handiagoa ikus dezake 15 parlamentareko talde batean benetan erabakigarriak izan daitezkeela boto horiek, ezta. Akordioa bai da lehen aldiz egiten dena, egia da Ezker Errepublikanak Eusko Alkartasunarekin edo Aralarrekin egin dituela akordioak, EH Bildurekin etzen posible izan 2014an, BNG eta EH Bildu bakarrik gaude zuzirelako, oraingotan akordioa orokorragoa da, ezta. EAJaren aldetik zaila da, esan gaur egun, gaur bertan Puigdemontek esan du Urkulluk ez duela egia osoa kontatu, eta hona ezaguna da, Urkullu eta Puigdemonten arteko haustura hori, ezta. 2017ko urrian gertatu ziren zeraiengatik, oso urrun daudela elkarren gandik, eta publikoki gainera elkarren kontrako adierazpenak egiten dituzte, eta beraz ez da erresa izango PNV-rentzat hori. Gero, zenbat boto beharko ditu PNV-ek europarlamentaria lortzeko, ze hori da azkenean galdera, ezta? Hauteskunde legearen arabera, Europan barrutiak estatuak dira, estatu batzuetan azpi barrutiak edo egiten dira, Frantzian egin izan da, 2 barruti edo, Espainian barruti bakarra dago, alegia boto guztiak da zaku berera, aukera dago muga bat jartzeko 5%, bai, estatu batzuek aplikatzen dute, uste Suedian eta 5% atera behar dela, Espainian ez, beraz horretan EAJarentzat ondo,
Gero, europarlamentari gehiago izango dira, 2014an baino, Britania Handia Europatik atera egiten dalako, edo ez, edo ez, baina ateratzen baldin bada, ja kalkulatuta eta erabakita dago Europar Parlamentuan zenbat parlamentari gehiago izanen dira, ezagik bost gehiago direla edo. Beraz, nik ez ditu zenbakiak atera, ezakit zenbat bozka beharko lituzken EAJak Europara joateko, baina bakarrik aurkeztuta kanpoan geratzeko arrisku nabarmena leukake bai. Ikusiko dugu.